Krokodiloa ohe azpian. Bere egilea, Mariasun Landa eta ilustratzailea, Anton Olariaga dira. Juan Josek krokodilo bat ikusten du bere ohe azpian. Juan Josek zoologikora deitzen du, krokodilo bat galdu zaien jakiteko. Baina ez zaienez krokodilorik galdu, JJak erotuta dagoela pentsatu dute. Beste guztiek ez dute JJaren ohe azpian krokodilorik ikusten. Orduan JJ medikoaren gara joaten da. Eskerrik asko zuen arretagatik eta espero dugu zuen gustokoa izana. Egileak, laguna eta medikoa Oiana Rodriguez, krokodiloa Oier Barros, bigarren laguna eta bigarren medikoa Aintzana Jape, Juan José Telmo Herrador.